Egunon, guztioi, Marcelok esan bezala manifestu hau sinatzen dugunok, Euskal Herri osoko komunikabideetako kazetari euskalduna gara. Eta ondorengoa adierazi nahi dugu, berdintasun defizit bat zuzentzea lortzeko helburuarekin. Ezaguna da, euskaraz lan egiten dugun kazetariok, euskaraz egite hutsagatik eta gure hizkuntzaren egoeragatik, urteetan iraun duen desberdintasun egoera batean ari garela lanean. Herritar guztion ardura da euskara normalizazio osora eramatea, baina zeregin horretan lehen mailako erantzunkizuna daukate erakunde publikoek. Informazioa zorrotz, egoki eta zuzen ematea da komunikazioan ari den profesional ororen egitekoa, baita euskaraz dihardugun profesionalona ere. Horretan jartzen dugu gure lana, gure indarra eta gogo osoa. Gure irakurlei, entzulei, ikuslei, lehen mailako informazioa helaraztea da gure helburua. Une historikoak ari gara bizitzen, hilabete hauetan, eta agian inoiz baino beharrezkoagoa gertatu da komunikabideetako profesionalon lana. Gurea oinarrizko jarduera da. Eta garrantziz ezinbesteko horren jakitun, landu behar ditugu albisteak, egiaz hartu sanunez eta eraginkortasunez. Funtzio hori bete alizateko, kazetariak ezinbestekoa zaio notiziaren sorburura, protagonisten gana, eta arduradunen gana jotzea. Eta arduradun horien bete beharra da, iritzi publikoari informazioa eta zehaztasunak ematea. Eta hori bi hizkuntza ofizialetan egitea. Kazetariaren bete beharra da galderak egitea, eta arduradun politikoen erantzunkizuna berriz, hoi erantzutea baita euskaraz ere. Euskaraz behar dugu informazioa, besteak beste pandemiak eragindako azken neurri buruz informatzeko, ezusteko gertakarien ondoko ekinbide ofizialak jakinarazteko, eta hartzen diren erabakien berri gizarteari emateko. Ez dira aski, euskarazko adierazpen irakurriak, edota ardura gutxiagoko ordezkarien euskarazko bozera maletza behartuak. Ez dira aski, euskaraz ari garen komunikabideetako profesionalentzat eta batez ere ez dira aski informazioa euskarazko komunikabideetatik jasotzen duten herritarrentzat. Horregatik, Eusko Legebiltzarrak 1982an euskararen erabilera normalizatzeko oinarrizko legea onartu eta 2018 urtera, datorren Jaurlaritza osatu behar duten arduradun nagusiei eskatzen diegu euskaraz hitz egiten duten sailburu eta arduradunak izenda ditzatela. Euskaraz hitz egingo duen Jaurlaritza sortzaio, euskal kazetaritza profesionalari, euskaraz hitz egingo duen Jaurlaritza sortzaile herritarri. Donostian 2020ko abuztuaren 27.